Bueno, hemen gaude, beste egun batez, beste bideotxo batekin. Atzo edo erainun, Sanseren inguruan hitz egin genuen, baina ja, Realeko lehen taldearen inguruan hitz egiteko unea ere iritsi da. Oraindik ez da hasiko aurre denboraldia, baina denboraldi honek utzi digun sentsazioen inguruan hitz egin dezakegu, ez? Hori da, alguien itxun nota jarri, talde osoan nota jarri, baina erabaki dugu formatu hau erabiltzia, ointxa salduko duguna, pixka dinamikoa itxeko, eta baitxare zoz ezberdina itxeko ez. Gaurkuan, gure realaren denboraldiko top bost decepzioekin gatoz. Orduan, azaldu behar dugu hasi baino lehen, oinarritu gerala bai datuetan, eta bai sentsazioetan ez. Bai, eta beste detailetxo bat da, ez ditugula kontuan hartu fitxaketak. Ze hemen, nik uste dut guzti hori izen bat etorriko zaigula burura, Javi López, baina ez dugu sartu, ze fitxaketa bat da, eta azkenean ez dugu realean aurreko referentziarik, ez? Hori da, Ez azkenean dago. taldera, ikusi dugu taldera moldatu behar dela, eta bere lehenengo urtia izan dela urten, orduan, Caballito Blanco bezala hartu dugu, ez? Hori Kasu da. horretan. Hori da, orduan, aukeratu ditugun bost jokalarien erreferentziak badauzkagu, eta lehenengoarekin hasiko gara, top bostean, Xeraldo Becker jarri dugu. Pasaden denboraldian neguko merkatuan heldu zen, 986 minutu jokatu zituen, oso minutu onak utzi zizkigun, 3 gol eta 2 asistentziarekin, gol garrantzitsu bat sartu zuen gainera bere debutean. Hori da, bere irrupzioa oso ona izan zen, goratze dut Zeltan kontrako partida horretan gola sartu zuela, eta hor ikusi genuen, igual amaikakoan sartzeko ez, baina rotazioan jokalari oso azkarra, eta batez ere, taldean ez dakagun profil bat geneukagula pres jokatzeko ez. Agian aurten, zozek eixo esperu genuen, baina eske hogeta masei partida jokatu ditu aurten, 1000 minutu, eta bere zifrak iazko berdinak izan dira, ez? Asistentzia bat geixo, baina 3 gol eta 3 asistentzia. Bai, gogoratzen dut pasaden denboraldi amaieran kubori ia lekuak kendu ziola, eta aurten ere eskerretik hasi zen jokatzen, gero eskuminera pasatu zuen Imanolek, eta sentsazio onak utzi zizkigun hasieran, baina gero belauneko lesio horrekin bere minutuak ere ez dira kalitatezkoak izan, ez du lortu ez, errendimendu hori ematea, eta orduan pixka bat mot geratu zaigu Xeraldo Becker, eta hemen bosgarren postuan sartu dugu. Gero laugarrenean, beste jokalari bat, benetan mina ematen didana hemen sartzea, baina sartu beharra dago. Agian ez bere erruagatik, baina sartu egin behar dugu, ez? Bai, batez ere, Merino jundala edo juntzala ikusita, espero genuen agian, pauso bat aurrera emango zuela, baina kasu honetan agixan ez da arazo fisiko bat izan, baizik eta, extra deportibo edo, ezin dugu guztiz ziurtatu segertatu dan, baina argi dagoena da, iaz, baino, sortziro minutu gitxio jolastu ditzuela, osea, hogeita maika partida jokatu ditu aurten, iaz baino 10 gitxio, eta, datorren urtean ikusiko duea Sergio Izena ez Franciscokin. dugu esan, oraindik Markel. Hostia, egisa da. Misteriotxu zabiz, Nik uste jendiak ja imaginoko da. Bai, ez? Gure, behazain darra, eta ez aritz, baizik eta Beñat Urrientes. Hori da. Ikusi dugu nola urte, nola Sagaztik eta Marinek bera aurreratu duten, ez? Zela jerdi horretan, ikusita Susitzen eta Braizen lesioak. Orduan, utzi dituan minutuak nik uste nahiko onak izan diazela, ez dakit hau partekatuko dozunala ez. Bai, nik uste dut denok ikusten dugula argi potentziala daukan jokalari bat dela, eta gainera pasaden urtean Imanolek ia gehien erabili zuen ordezkoa izan zen Merinoren toki horretan, eta aurtengo udak eman zigun pentsatzeko hori bera izango zela Merinoren ordezko naturala, eta ez du lortu. Hor, zuk esan duzun moduan, beste bi jokalarik lekua hartu diote, aurrea hartu diote, eta albiste txarra izan da orengo denboraldian, baina agian entrenatzailea aldatzearekin aldatu daiteke bere egoera, eta nik uste dut horrela izango dela, ez? Hemendik aurrera jokalari garrantzitsua izango dela, ze maila behintzat badauka. Bai, albiste bat atera zan, oindala gitxo, oindala pare bat egun, Zelta, interesauta dagoala, Mhm. baina nik uste ointxe Martinen baja posible hori ikusita, eta baitxa, zuzeneko lehiakide bat dala Zelta, ez dala guztiz egisa izango,
berri hori. Egia den edo ez dakit, baina nik ez dut behintzat posible ikusten. Nik Sergio ez. Francisco ezagutzen du behinat, eta nik uste dut berarekin Bai, kontatuko duela hurrengoko denboraldirako. Nahi baduzu hirugarren jokalariarekin bai, joango gara, pasako gera. kasu honetan Jon Patxeko daukagu. Jon Patxeko ere beinaten antzera Lenormanen tokia hartzeko deituta zegoen eta ez du lortu, ez? Egia da Agerde ekarri duela Realak utzita eta berak jokatu duela ia guztia hor, baina Patxeko utzi dizkigun minutuetan ere ez digu segurtasun hori transmititu eta orduan hemen sartu behar dugu. Bai, egisa da urten 12 partida galdu dituala lesioarengatik, orduan ba horrek hori ere kontuan hartu behar dugu. Baina bai guzti zadoz, osea, Lenormanden baja ikusi eta gero, espero genuen behintzat, bueno, Agerden fitxaketa ikusita ez, baina Zubeldia Patxeko hori, bikote hori, ba finkotuko zala eta Patxekok ere, ba pauso aurre hori emango zuela, ez? Ikusi dugu nola inkluso Jon Martinek tostadia jandion, Mhm. eta momentu hontan, ba, bosgarren zentrala dela ustot. Eske nik uste dut hori dela gakoa oraintxe esan duzuna. Ez da bakarrik Agerdek bere tokian jokatu duela, hori, bueno, ulergarri izan daiteke 30 urteko defentsa bat ekarrita eta gainera esperientziarekin, baina Internazionala gainera, osea, hori da eta mundiala eta maila guzti oso ona jokatuta. erakutsi du. Bai, Baina arazoa da, bai Aritz Elustondok, bai Jon Martinek, bai Zubeldiak, bueno, bere kasuan eta Agerrek bere aurretik jokatu dutela eta gure porran esan dezakegu gure kiniela horretan bera zela hirugarren zentrala, ez, edo bigarrena. Orduan bai. horrekoa ez du oso toki honean usten Jon. Gainera jokatu duanean, nahiko urduri ikusi dugu, nahiko zalantzati, orduan, ba bueno, oindala, hogeta bi hogeta iruko denboraldian, egisa da, bueno, oso onain zuala, iaskoa bezalakoa, baina aurten, ba bueno, geldialdi hori izan du ez, maila txarra emanez, hortaz, ba bueno, ikusiko du datorn urtean ea beste zentral bat etorriko dan ala ez, baina momentuz nik uste ba, bankillotik hasiko dela, edo hasiko duala denboraldia. Bai, ikusiko dugu Sergio Franciscorekin, eta orain bigarren postura goaz, eta bigarren postu hau komilatxoen artean hartu behar dugu, ze Bai, agian bideo hau ikusten ari diren saletuak esango dute, jo, eske hau ez da decepzioa, baina guretzat, bai, ez? Álvaro Odriozola. a ber, eske kasu hontan, agian espero genuen, ba hori, bere errealeko lehenengo etapan eman zuan maila, bueno, hainona ez ematia, baina agian zose gerturatzia, eta guztiz Zerbait gehiago, ez? kontrakoa. Hori da, ikusita Traore eta Aranburuk eman duten maila, eta konparatzen badugu ba Álvaro Odriozolak emandakoakin, ba diferentzia oso handia da. Eta gainera kasu hontan, realantzat, ba agian arazo larri bat bihurtu daiteke, ze, bueno, bi gauzen gaitxik. Alde batetik kontratu luzia dakalako, eta beste alde batetik Ruperezen progresio hori ba, pixkat oztopatzen edo izten duelako, ez? Claro, eske overbookina dago Bai, eskuin hegal horretan, Traore, Aranburu eta Ruperezekin. Eta, claro, aurten 8 partida jokatu ditu, bakarra izan da osoa, gehienak Europa Ligen eta Kopan izan dira, orduan zaila ikusten dugu egoera honi buelta ematea, eta jada albiste atera da, ez? Realak, harremana eten nahi duela, eta, bueno, kontratua amaitu alba da alik eta azkarren, hobe, ez? Ez da erraza izango, ze hor diru asko dago tartean, baina soluzio bat behar du honek. bai, a ber, jokalarian konpromesuan ikuste hor dagoela, eta Instagramen azkenengo bastietan zehose altzau du, eusto datorren Mhm. denboraldean inguruari buruz. Baina, bai, osea, nik uste kasu horretan hautaketa batin behar dala, ze, bueno, lau eskuin lateral ezin dituzu euki lehenengo taldean, hortaz, bueno, ba, Sergio Franciscok eta Erik Bretosek, ba, bueno, udan beste gauza bat, osea, gauza asko dituzte, ba, bueno, konpontzeko, baina eskuin laterala beste bat da. Bai, beste Eta, lan bat. nahi badozu gure top batera, bueno, zar genezake, Nik zen uste da, dut hemen zalantza gutxi daudela, eh? Ze, datuak begiratu ditugu eta pasaden urtekoekin konparatuta, agian sentsazioak ez ziren hain onak izan, baina pasaden urteko estadistikekin alderatuta, aurtengoak pena ematen dute, egia da, bai, ez dela atzera pauso bere bat izan da, baina errua ehuneko unean. guztiz, baina atzera pausa bat izan da eta frenoa azkenean, ez, bota du. Arsen Zakarian.
urte osoan ziar, gauza txarrak edo, bueno, arazoak izan dituen jokalari bat izan da, alde batetik lesioak, bestetik pasaporten kontua, osea, emate Misterio oso patua, handia izan da, bai, eta gainera ez da guztiz argituta, osea, ez dakigu ze gertatu dan, baina dakiguna da, bueno, guztira, 3 konpetizioak kontuan hartuta, 4 partida jokatu dituela, eta 78 minutu jokatu dituela. Eske, datu hau alderatzeko pasaden urtean bere lehenengo denboraldian liga handi batean eta realean 40 partida jokatu zituen, Ia 2000 minutu, 29 partida ligan, 6 kopan eta 5 Champions Leagueen. Osa, Bai, asko batez da. ere hor, aipagarria da Championsen jokatu zuela, ez? Orduan, kompetizio oso potentia da, eta bertan jokatu eskero, esan nahi du, kapaz zerala bertan jokatzeko, ez? Orduan, Leganesen kontrako partida ikusi genuen 45 minutu oso on inzitsuela, Mhm. baina hortik aurrera ja, berriro ere misterio bat bihurtu zen eta desagertutako jokalari bat izan zen. Bai, ez da, asko esaten du ere, pasaden urtean 22 partida amaikakoan izan zituela. Osea, konfiantza hori klubaren partetik eta Imanolen partetik bazegoen. Gero egia da, eskerregalean ikusi genuela asko eta agian ezela bere toki onena, gero erdialdean gehiago gustatu zitzaigun eta oraingo denboraldian jokatu duen minutu gutxietan ere hor ikusi dugula, baina pasaden denboraldian hori konfiantza izan zuen. Ikusiko dugu hemendik aurrera, Sergio Franciscorekin zein den egoera, ze, claro, hor beste jokalari batzuk sartzen dira orain ere, Mikel Goti postu horretan dago, Pablo Marinek lekua hartu du ere hor, orduan ez da erraza izango. Dago ere zela jerdixan. Batez ere, bueno, aurten espero genuen behintzat titular bezala ez, baina rotazioan sartzeko prez eguala ez, ze ikusitan Merinoren baja, eta zuzitzen fitxaketa argi zeuan minutuak eukiko zitsuela, baina ez horren beste. Orduan, ikusiko dugu nola argitzen den guztixa, baina, bueno, balorazio orokorra zein izan daiteke, taldiaren maila orokorrian oso txarra izan dela, baina guk 5 jokalari hauek nabarmenduko genituela, ez? Bai, hori da, arrazoi guztia duzu. Ez da gehien gustatzen zaigun bideoa, baina egin behar da, ze azkenean errealitatea hause da, eta orduan gure balorazioa hause izan da.